Kaixo denoi, zer moduz? Gaur kontatuko dudan ipuina, Ilargia lapur izenekoa da. Pablo Albo eta Pierre Pratena. Ea gustatzen zaizuen, bai? Asteranoa. Nire herrian, ilargia egunero azaltzen da. Edo ia egunero behintzat. Teilatuen gainean azaltzen da eta leihotatik sartzen da. Bai, baina ez dakizu ze gertatu zitzaidan egun batean. De repente, txupetea desagertu egin zitzaidan, eta nik amatxori esan nion. Amatxo, txupetea desagertu zait. Eta amatxok esan zidan. Ai, maitia, ziurrazko ilargiak eramango zuen. Ni azerretu egin nintzen, Amatxo, ilargiak ez di txupeterik eraman, zergatik esaten duzu hori. Negarrik egiten ez duelako. Azerretu nintzen ni. Nik ez nuen uste ilargia lapurra zenik. Beraz etxe guztian zehar, nire txupetea bilatzen aritu nintzen. Handik eta hemendik, kajoietan, leku guztietan. Ez nuen aurkitu. Hori bai, untxitxo baten belarria aurkitu nuen. Frigorifikoan ere bilatu nuen, Pastela, esnea, denetarik zegon. Baina nire txupeterik ez. Ara, untxi baten hanka bat aurkitu nuen frigorifikoan, oskailuan. Ohearen azpian, leku guztietan bilatzen aritu nintzen, ez zegon txupeterik inon. Untxitxo bai, untxitxo nire panpina da. Belarri bat eta hanka bat falta du. Baina txupeterik ez zen inondik inora agertzen. Halako batean, joan zen eguzkia, eta ilargia saldu zen. Eta ni galdetu nion. Ilargitxo, eldakizu non dago nire txupetea? Eta ilargiak erantzun zidan. Bai, jakina, neuk daukat. Ze? Madazu, neria da, erantzun nion. Zu etorri beharko duzu bila? Ni bila, erantzun nion. Ezin dut, ez naiz txoria. Nola iritsiko naiz ilargiraino? Pentsatu nuen. Hurrengo gauean berriz, itsasoan ikusi nuen ilargia. Islaturik zegoen itsasoan, ispilu batean bezala. Ilargitxo, emaidazu, nire txupetea da, esan nion. Zeuk etorri beharko duzu bila? Erantzun zidan. Ezin dut, ez naiz arraina. Komunera joatean leihotik sartzen zen. Zalara joatean leihotik sartzen zen ilargia. Nik ez nuen nahi ilargi gehiago, nire txupetea eraman zuen. Eta azerren nengoen berarekin. Lapurra, ilargi lapurra, utz nazazu bakean, esan nion. Halako batean, gau batean, erdilo nengoela ohean sartuta, begiak itxi zitzaizkidan eta... Ilargian bertan esnatu nintzen. Ara! Esan zidan ilargiak, nire txupetea jarrita zuela. Salto batean iritsi alzara nirengana? Bai, erantzun nion. Joli, salto handi bat egin dut eta derrepente hemen nago ilargian, erantzun nion. Eta pixkat, berarengatik balarritu egin nintzen. Antxo zegoen nire txupetearekin ilargi gaxua. Eta esan nion, ilargia egia da batzutan, desagertu egiten zarela. Bai, batzutan ez nauzu ikusten, erantzun zidan. Eta egia da, batzutan, platano bat ematen duzula. Bai, erantzun zidan. Txikiagoa bezalakoa ikusten nazu, platano bat bezala, edo zehazka bat bezala. Eta hori esan eta gero,
Desagertu egin zen ilargia, eta ni esnatu egin nintzen. Nire ohean nengoen, untxitxorekin nengoen, eta untxitxori kontatu nion. Guztia, bere belarri bakarrari. Eta untxitxok esan zidan. Eta zure txupetea non dago orduan? Ara? Erantzun nion. Ahaztu egin zitzaidan galdetzea? Bueno, berdin da. Ardezala ilargiak opari. Uste dut nik baino gehiago behar duela. Eta hantxe zegoen ilargia, nire txupetearekin. Eta ala bazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan. Ondo pasa!